Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Gaur ere egunon ekintzaz eta eskaintzaz josia dator eguna Durangoko azoka honetan, 11:00 eta ikusten duzue astelena, baina jendez gainezka dagoela landako gune hau. Besteak beste, Laister gonbidapen bat egin behar dutzuegu, 12:00 ahotsenean saldien gunean, Histeron proiektua aurkeztuko duelako Nagore Legarreta argazkilariak, eta gurekin dago Nagore, Histeronen gaineko xetasun guztiak emateko, egunon, Nagore. Bueno, zer moduz? Hementxe atzea eta aurrea, ointxe torri gara ekipoa erranetika, aurkeztu dugun lata hau pixka bat, jendeari ezagutarazteko, bai. Aha, bueno, Histeron proiektua aurkeztuko duzu 12:00. Kontaidazu, zer da Histeron? Bueno, Histeron da proiektu bat argazki bilduma batetik hasi zana. Argazki bilduma honen berezitasunetako bat da, ontziekin egindako argazki kamarak erabili direla argazki hauek burutzeko. Eta, ontzi horiek dauzkate lau zulo. Eta, gertatzen dena da argazki kamarain rupestre horiek edo ematen dituztela irudi konposatuak. Eta, irudi konposatu horietan ikusten da emakume gorputzak, elkarrekin fusionatzen direnak batzutan, beste batzutan tensionatzen direnak. Eta, pixka bat hori izan zen abia puntua. Eta, pixkanaka gauza garatzen joan da, behin argazkiak eskutan edukita, hainbat lagun eta kolaboratzaileri edo eskatu nien, hau pixka bat zabaltzeko edo. Eta, publikatu duguna da, ontzi batean. Ekarri da. Publikatu duguna da alde batetikan liburuxka bat. Liburuxka honetan aurki ditzakezute bai argazkiak, eta bai Danaletsarri Ugarte eta Gorka Setienek testu hontarako, argazki hauetarako idatzetako testuak euskeraz. Beste alde batetikan lataren barruan dago baita ere Ramon Martinez Zabalegik egindako ilustrazio bat. Eta baita ere aurkituko ez dute 7 pulgadako vinilo bat, 4 abestiz edo osatua. Esan baita ere, diska osatzen duten musika instrumentuak, ontziekin egindako instrumentuak direla baita ere, eta gero horre 12:00 ahotsenean egingo dugun aurkezpenean halako lagin bat edo aurkeztuko dugu. Eta esan musikariak izan direla Mariano Hurtado, Anari eta Inoren Erorirekin ibiltzen den musikaria, Aida Torres, Jupiter Jonen bateria jotzen duena, eta Beñat Iturrioz. Eta azkenean bihurtu du halako proiektu konposatu bat, ideia berdinaren inguruan, ideia komun baten inguruan. Disiplina desberdinak nazten dituzue. Nola sortu da Histeron? Ze ez da proiektu berria, garatzen ari den proiektu bat da, baina duela urte pare bat edo hasi zan, ezta? Bai izango dira 2 urte edo 3. Esan dizudan bezala argazki bilduma bat izatetik hasi zen. Nik hasiera batean nuen pentsatu ere egingo gauza hontan bukatuko zenik. Baina, hasieran oso ibilbide bakarti eta personala izan zen, ezin egon personal bati erantzunez sortutako argazki bilduma bat izan duzan. Eta, pixka bat hori resolbitu ondoren, inguruko jendeari gonbidatu nion parte hartzeko proiektuan, ez? Eta, egia esan gozada bat izan da. Esan baita ere, hemen barruan dauden elementu ezberdin guzti horiek emanaldi batean edo aurkezten ari garela, holako 40 minutuko emanaldi interdisziplinar bat. Ez dugu aukera izan Durangon egiteko sorik, ze, ezin izan gera denak elkartu, baina bai baditugu zenbait data, Hernanin, Oñatin, eta, emanaldi hori egitekoa, ez? Esan baita ere, ahaztu gabe, lata hau Banizu Nizuke argitaletxeak argitaratu duela. Hemen gure atzean Goienkalen dauka bere postua. Eta, esan 25 eurotan ari gerala saltzen. Eta jende animatu, ez?
nik uste proiektu interesgarria egin degula. Nagore, zer da lortu gura dozuena, pixka? Zer eragin gura dozue horrekin? Bueno, ni egia esan, kanpora eragin baino gehiago izan da, bueno, behar eta plazer personalerako eta lagunarteko plazerrerako egindako proiektu bat da, ez? Gero, bueno, jendeak proiektu honen atzean dauden ideiekin empatizatzen baldin badu eta ze pentsarazia ematen baldin badio, bueno, zoragarri, ezta? Baina batez ere, lehen esan dizudan bezala izan duda gehiago, bueno, behar pertsonal bati erantzuten dion proiektu bat, ez? Esan baita ere, bueno, emakumea genero ikuspuntua lantzen duen gai badela, produktu badela, eta, bueno, bai, jendea gonbidatu, bueno, bai, zer pentsatu ematen dion, ezta? Teknika argazkiak estenopeika bidez egindakoak dira, zer da estenopeika bat? Bueno, hemen beran daukat segundu bat ematen badia zutera kutsiko. Hartu, ekarri. Tari. Emanaldia daukagula aprobetxatuz, ekarri dute ontzia, bueno, hemen esku artean dudan hau, bera da argazki kamera bat, ez? Jendeak ikusten duenan esaten du, baina ze, kamera barruan sartzen dezu, edo ez, erantzuna da ez, hau bera da kamera, ez? Orduan, bueno, kontua da, hau bonito lata bada, 5 kilotako bonito lata bat, eta, bueno, egiten dena da, barrutik handena beltzez pintatu, barruan papel fotosensiblea sartu, lata itxi, eta, bueno, hau preste egongo litzateke argazkiak ateratzeko, ez? Gero, papera ilunpetan atera, rebelatu, eta lortzen dezuna da irudiaren negatiboa. Esan dizudan bezala, horrek ematen dizu aukera zure neurriko argazki kamera diseinatzeko, ez? Eta proiektu bakoitzerako egoki ez deneteken kamera diseinatzeko. Honek bereziki ditu 4 zulo, aipatu bizudan irudi konposaketa edo gorputz fusio hori lortzeko. Baina teknika oso primitiboa da argazkilaritzaren hasiera. Oso ondo, Nagore, mila esker, horren guztiaren berri hemen emateagatik, 12etan, ahotsenean, solasaldien gunean, Histerion proiektua ezagutzeko, hobeto ezagutzeko aukera izango da, ezta? Bale, hoxe da. Gonbidatu mundu guztiari etortzera. Oso ondo, eskerrik asko Nagore, beste batera arte. Eta guk irudieneara salto egin behar dugu, bertan errementari aurkeztuko dutelako laizter, Jose Miguel Barandiaranek 1908 urtean bildutako Patxi errementari Puinen film adaptazioa aurkeztuko du Paul Urkijo zuzendariak berehala irudienean, eta bertan da Mireia Bikuña lankidea Urkijo zuzendariarekin. Irudienera etorri gara, izan ere, 12etan errementari filmaren nondik norakoak azalduko dituzte, tartian, hemen gure alboan dugun lagunere egongo da, Paul Urkijo zuzendarixa. Paul, egunon. Apa, egunon. Bueno, 12etako plana da, pelikularen aurreko lana ezagustara hastia. Bai, bueno, datorren astean hasiko gara rodatzen pelikula, eta aurkeztuko dizuegu pelikularen preprodukzioaren nora-norakoak, ez? Lokalizazio bilaketak, mustroen diseinuak egiten, aktoren castinga, golako pelikula bat rodatu baino lehen egiten diren gauzak. Izan ere, pelikula fantastikoa da. Jose Miguel Barandiranen ipuin batean oinarritutakoa. Bai, Patxi errementaria ipuinan oinarritutako filmea da, genero fantastikozkoa, beldurrezko puntuekin, humore beltzeko puntuekin ere, eta, txikitatik nire ipuin gogokoena dut, eta, betian egina izan dut horren pelikula, eta, mustroz beteriko pelikula, ipuin ilun bat izango da. Ametsa betetze hartuzu orduan? Saiatuko gara, betetzen dugun. Castinga aipatu didazu, protagonistak, Ramon Agirre, Candido Oranga, Enego Sagardoi, punta-puntako aktoreak dudabarik. Bai, bsorte bikaina daukagu. Gainera hemen egongo dira gurekin pelikularen preprodukzioari buruz ere hitz egiten. Eta lujo bat, holako titanak eukita, pelikula seguro ondo aterako da. Lehenengo filma izateko, hasiera behintzat bikaina. Bai, naiz kexatuko. Aurrera doa, orduan ja horrekin nahikoa. Aurrera doa, gaur preprodukzio lanak ezagutuko ditugu, filmak eta noizko hasiko da, lana noizko bukatzea espero dozu, Paul?
Bueno, 7 asteko rodaje izango dugu, orain neguan, hotza eta euria aukiko dugu, baina, eta, nik uste udarako filmea maituta eduki nahi dugu, agian udazkenerako edo negurako, datorren urteko negurako aurkezteko. Ikusten duzue, film bat grabatzen hasi aurretik egin behar den lana ezagutu gura badozue, 12etan hemen, Errementari plazaren, Errementari pelikularen aurkezpena, hementxe aurrerapena. Sinisten aldezai infernuan. Atención, pelotón! Prepare! Apaezakaotan hainbeste erabiltzen daien toki ilun hori. Deabruak erraz eraten tubei arime pekatariak infernura. Ta esto zuleizi horretatik ies egiterik. Baina bada gizon bat. Infernuari farre egin ziana. Gizon ankerra. Deabua izutzeko modukoa. Errementari bat. Nauen hemen, batetik Arkaitz Kano, egunon, bestetik Antxon Olariaga eta Jesus Mari Lopetegi. Hiru lagun proiektu baten, hain zuzen be, Itzal Zaunka, disko liburu ilustratuan. Bertan beraz, bat egin daue, batetik testuak, hitzak, bestetik musikak, eta azkenik ilustrazioak, irudiak. Hemen ditut protagonistak, beraz, eurek kontatuko dozkue zer dan Itzal Zaunka. Arkaitz, zer da Itzal Zaunka? Itzal Zaunka da Antxonen irudietatik abiatuz egindako zakur existenzialista baten historioa, liburu ilustratua, helduentzako, esan behar da. Eta gero, bere soinuan dakarrena, Jesus Mari Lopetegik egindako 11 kantu. Nola sortu da hau guztia? Konta idazu, nola hasi da? Zein izan zen abia puntua? Zeinena ideia, nola? Hasiera izan zen oso, normala, gure rolloetan bazkari baten inguruan antxe ginen, eta orduan gaia aterazten musikarena, literaturena, eta alaxe botan nien nik agustu txiki bat, nik 40 marrazki mai gainean jarriko banitu. Testua jartzeko gai izango zen Arkaizkano, aspalditik ezagutzen dudan Arkaizkano, eta orduan konfiantza oso ematen nion aukera hori, gero bilok Jesus Maigana jun eta beak soinu banda jartzeko gure paperezko filme horri. Eta aspaldidanik konfiantza osoz eskaini nizkion marrazki horiek, ez bertan ikustezana bakarrik esateko hitzez, baizik eta sugeritzen zana eta inguruan azaltzen zen mundu guzti hori, helduen mundu hori, bere irakurketa propio bat eta bere lanan bezala hartuz hori egiteko. Eta gauza bera, Jesus Mariri. Beraz, pixka sortzen joan da, ez? Nolabait, zuk marrazki batzuk egin zenituen zure behar bati edo, ez? Eta zuk hitza ipini horri. Eta Jesus Marik musika. Musikaren alorra, pixkat landuko dugu, konta idazu? Askotarikoa izango zen txakurraren ibilbide hori, idei askoko zakurra denez, musikak ere pixkate bariatuak izan dira, eta horre Arkaitzekin jokatu dut, ni bialdi izkiot eskemak berak aukera zitzan eta jartzi doin hitzak. Eta holaxek gero bueltan etorrita, atondu ditugu nolabait, eta azkenean produzio handi bat izan da, eta politak editu da. Zuretzat personalki Arkaitz ze izan zen bere irudiei ez da testua ipintzea? Erronka ederra izan zen, ze ia beti alderantziz lan egiten da, normalean lehenbizi testua iristen da, eta gero irudiak, ez? Eta Antxonek beti esaten du, irudigileari
edo forentxe edo notario lanak egitea besterik ez zaiola geratzen da. Hor beste zerbait, beste formula bat bilatzea izan da erronka. Kontutan izan behar da, irudi guztiak daudela txakurraren begietatik marraztuta. Hau da, txakurra ez da agertzen inongo unetan, soilik momentu batean erakusleio batean bere burua islatuta ikusten duenean. Talde horretatik ere, erronka polita izan da txakur horren buruan sartzea, eta batzuetan aforismo bidez edo hausnarketen bidez, txakurrak oso txakur berezia da, esan behar da, txakur leitua da, ez da dozein txakur. Beraz, ez zuendako ere desafio bat, ezta? Lan hau. Bai, dudarik gabe, baina nik gaina desafio erantzi bat ere jarri nion zakur honeri ibilbideari marrazterakoan. Nahi nun alako teknika aldetik lapitzez egindako alako kuaderno bat. Objetua bere aldetik naiz eta nik diseinatua aldez aurretik izan, ja hasieran buruan naukan. Izan behartzun bidaia, nano bidaia baten, kuaderno bidaia bat, apunte modun bere ibilbidea hartuz, hortarako luma bat alde batea utzi eta lapitzakin egin hor zirriborroak, geho zuzenduak, eta sukaldeko lana agertza edin, kuaderno horren barruan, eta erantzi nion plus bat esanez, kontatuko dut zakurraren ikuspegitik historia hori, bere begiak arkatzaren puntan jarriz. Eta orduan, ez dakit tekniko aldetik eren ez da desafio izan da, alde hortatik, eta ez dakit errestazionero zailtasuna izan dudan hauentzat, baina ni behintzat bizirik atea nahi zortek. Bizirik atera Antxon eta Jesus Mari zeure bai, noski. Bai, da oso gusto handiz eta gogo handiz egindako lana da. Egia esan, aukera asko ematen zidan, neuk ere, beste abots batzuk ere sartu ditugu, horretorri dira Petxi eta Binezka, Andrea Lopetegi eta Lidia Inzausti ere, eta nik uste kolorea pixkat eman diogula dizkari eta estilo ezberdinak ere badaude eta kantak azkenean. Hori da, musikaria nondik hasten da horrelako gauza bat, azkenengo hanka zeurea da, ez? Pixkat Antxonek hasi, testua Arkaitzek eta azkena zuregana iritsi zen proiektua. Gertatzen dana da, hitzak nola Arkaitzek egin behar zituen, nik pixkat eskemak bidali dizkiot nahiko, nire ustetan, bariatuak eta gaiak berak aukeratu ditu, hitz horiek edo musika horrei dijoazkionak eta liburuarekin gai batzuk zauden lotuta, beste batzuk irikiago utzi ditugu. Hola izan da. Hirurok hemen gaur Durangon, plaza garrantzitsua kulturgintzarako, euskarazko sorkuntzaren dako, eta gaur hemen izango zarete, pixkat, aurkezpen hori egiten, ezta? Bai, eta jendearekin egon, eta liburuak sinatzeko prest baita ere. Lujo bada, Antxonek marrazkitxoa egitea, eta hor jolasean ibiltzen geha, marrazten ez dakigunok ere. Beraz, harreman polita daukazue. Bai. Elkarlana zer ondo konpondu zarete lanean, edo horre izan dira tirabirak, enik hau edo bestea, edo elkar ulertu duzue ondo? Nik uste dut politena dela proiektu hau ez dagoela itxita, ezta? Batetik egin ditugu marrazkiak, egin ditugu testuak, egin ditugu kantuak, eta orain asmoa da zerbait ikusentzunezkoa osatzea baita ere. Orduan ez du kantuak liburua ixten edo bukatzen, baizik eta disiplina bakoitza da adarkadura berri bat sortzen doana, eta alde horretatik txakurraren ibilbidea oraindik luzerako doa. Jarraituko du orduan. Bai. Ibilixan txakur horrek. Mila esker, Hirurogei gaur hemen gurekin izateagatik eta proiektuaren berri emateagatik. Bostegun zuretzat. Ondo, eskerrik asko. Eta guk azokan, landako gunean daukagu Mireia Bikuña, bertan, gaur bertara etorri diren bisitariekin, herritarrekin, ea eurek ze iritzi duten Durangoko azokaz, zertara etorri diren, ze asmorekin. Astelena da, baina ikusten duzue hau gaur azoka gainezka dagoela, eta eman topatu ditugu bi lagun euren lanak bukatuta, etxerako bidean, egunon? Opa, egunon. Konta idazue, ze asmorekin etorri zariete gaur azokara? Nik konpromiso bat neuken, etorri naiz liburu baten aurkezpena egitera. Eta Xabierrekin beste egilea da, eta biok aurkeztu egin ditugu liburu bana. Horretarako, normalean ni urtean gutxienez egunen batean etortzen naiz, zeren eta hemen nire iritzie eta guztien iritzie. Haren arabera, hau da erreferentzia, derrigorrezko erreferentzia kulturala handia. Durango azoka da
testimonialki eta, bueno, ez da, nolabait neurtzeko liburuak, musika eta beste kontu batzuk non dauden jakiteko urtean behin gutxienez, ez da? Orduan, presente egotia komeni, bai egile moduan eta baita kultura ekoizle moduan. Eta bai, eta erosle moduan ere ezagutu egin behar da. Euskal arloan mugitzen bazara gutxienez, baita beste arloan mugitzen bazara ere. Lan kontuengatik etorri zarete, baina erosketaren bat egin aldu zuen, libururen bat, diskaren bat, begiz jota izan duzu. Bai, nik baditut bi liburu aurkezteko, orain mugituko naiz. Bestela, ara joaten ginen ez da, baina bai. Liburu bi buruan daukat bai. Eta etorri zarete egun pasa, goiz pasa? Ez, goiz pasa, besterik ez, etxera goaz ja. Oso ondo, aprobetxatu eta eskerrik asko. Zuei, agur. Eta topatu ditugu baita ere hemen, Azoka kale honetan bi neska gazte hauek, kaixo neskak? Kaixo. Nondi zatozte? Santurtzitik. Eta ze asmorekin etorri zarete Azokara gaur? Pues Nurren liburua erosteko. Nurren liburuak, eta erosi dituzue? Bai. Bi poltsa dituzue Nurren liburuak, erakutsi? Hau da, gazteen artean orain modan dagoen liburua? Bai. Bueno, eta bai. Eta zer moduzkoak dira politxak? Bai. Eta Santurtzitik, egun pasa, goiz pasa, eskolatik etorri zarie edo gurasoekin? Eskolatik. Orduan gaur jai, eskola? Bueno, bakarrik batzuk. Arratzaldean eskolara orduan? Bai. Oso ondo aprobetxatu eta disfruta hau. Eskerrik asko. Bueno, ikusten duzue, hemen adin eskotariko lagunak topatu ditugu eta oraindik ere, atetik jende desente sartzen ari da. Eskerrik asko Mireia, ahotsenera egin behar dugu zuzenekoen karpara, bertan Txili taldea irtera diskoa aurkezten ari derako. Zenbat galdera erantzun gabe, zer dago bizitza ondoren, zalantzaren baitan bizitzen, gero jakingo dugu zer datorren. Carpe diem, naiz eta iraganera begiratzen duten, izango naizena ahaztu gabe, momentuko niaren izana presente, aspaldiko itzalen zantzuak oraindik hemen, Jesui jemen, bueno ja ez irria ezineten, zuen promesak entzutean, ja badakiz zer egingo ez dezuen, dena itxura hor kanpoan, aurkarien elkartzea, nortasun falta, dena gurera itxita, ezin uler dezakegu antzerkia hutsa, lepoan denboraren bi eskuak estutzen, ez daukat arnasa erlojuari begira, ito beharrean, ea noiz geratzen diren orratzak. Ea noiz geratzen diren orratzak, home. Zenbat galdera erantzun gabe, erlojuak inieska, korrika, 2006. Udazkenean murgilduta, eskerrak ez nagoela, arma bat eskuan, nire ideiak paperera, ostoak lurrera, erortzen diren moduan, tik-tak infinituan nire buruan, askatasunaren preso, osotasunan galtzeko aukera, baina nahi eta ez egin beharreko. Nahi eta ez egin beharreko, homie, Tik-tak, tik-tak, denboraren soinua. Eta ere argitaratxearen eskutik Jon Arretxek Sator Lokatzak liburua argitaratu da, eta berarekin da Mireia Bikuña. Sator Lokatzak da Jon Arretxeren azken liburua eta hemen Durangora ekarri duena. Hementxe liburu bat sinatzen topatu dugu. Jon Arretxe, egunon. Egunon, bai. Bueno, konta guzu, Sator Lokatzak. Hori da. Zer liburuzko liburua da? Hori da gure Ture sasi detektibe, sasi garle maitearen bosgarrena. Bitu, oindala 5 urte egintzen beragaz. Ni banukan argi serie bat izango zala, baina enuena espero zan, jode, hain arrakastatzu izatea, ez? Oso pozinago beragaz. Zer kontatzen duzu oraingo honetan liburuan, bosgarren honetan? Turek saga guztia pasatu honeko izorra utargi esan dezta, baina hemen ondio gehiago, ondio izorratuago dago, polizia txibatu bihurtzen dau.
txibato eta hiltzaile. Jende jakin bat akabatzeko, modu legaletatik ezen mauz harrapok hartzena sartu ez daize, tureri emoten hau agindu abitu, hau akabatu behar duzu. Hau desagerrara zein behar duzu, pertson hau. Berriro ere, emigrazioaren azpimundua, ekarri duzu zure liburura? Bai, mundu hori nik ustot jenteari musturren aurrean ipini beharreakola, ze hor dago, baina ez du ondo ezagutzen. Gure hirietan, zenbat eta handiagoak esan hiria nabarmenagoa da, Bilboren kasuan, San Francisco, jode, da, kiston gune handia gainera, baina jenteak ez da ondo ezagutzen, eta nik hor barruan zer dagoen erakutsi nahi dut, novela interesgarra egitez aparte jakina. 19 kamera izan zen Tureren lehenengo liburua, arrezkero 5 honako honekin, eta beti bi ardatz, protagonista bera eta San Francisco auzua kalia. Bai, horixe da, bi ardatz nagusia novela honetan danetan, horreze dira. Ture bera eta, Afrika txikia, San Francisco, baina, beste egune asko izan litekena, ze leko askotan errepikatzen da entzeko egoera, eta bakoitza gaina bere bilakaera eduki dau serian zehar. Bosgarrena da hause, horrek esan gura dau, aurreko guztiak irakurri behar ditugula bosgarrenera heltzeko, Jon? Ez, novela independentea dira. Hartu leik edozein, eta irakurri eta ziera dauka eta maiera dauka. Asmoa baldin badago bat baino gehiago irakurtzeko, kasu horretan igual izango litzateke lehenengoa gazaztea. Orduan guztien arteko lotura Ture berara. Ture eta auzoa, baten bizkat ataratzen dut auzotik hirugarrenean adibidez, Zutzaren itzalaken, San Franciscotik atara eta agertzen da baita Irun, nahiko eta iparraldeko herri batzu, Baiona, Hendaia, laugarrenean Estolda jolasaken, Afrikara doa. Afrikara doa ez bidaian bota egiten dabe, deportatu egiten dabe, eta orduan han gertatzen da gehiena. Bestela, berriro, San Francisco da dator. Serie moduan, edo serie bat izango zala hasi zinen, bosgarrena dau, badago besteren bat buruan, edo azkena izango da, Jon? Azkena, baina oraingoz. Nik uste dut kopuru polita dela aparkatzeko, seria. Ze 6, 7, 8, ez dut gure impresin hori emon, ez da beste bat, eta beste bat, eta beste bat, ez. 5 kopuru polita da, pentalogia edo esango gunk, ez da, eta aparkatu pizka baterakot, baina itzuliko da Ture. Momentuz, bosgarrena hause, Sator Lokatzak, Jon, arratxaren eskuti Jon, eskerrik asko. Zuei. Gogoetaren plazan gaur ere badakizue, landako gune horretan, areto nagusian, Gogoetaren plaza proiektua aurrera eramango dela, goizean saio bat, 12:00 eta arratzaldean 6:00 beste bat goizekoa solasaldia, arratzaldekoa mailingurua, eta biak alabiak gidatuko ditu Aitor Amaroa kazetariak, hemen lagun dotenak. Egunon? Egunon, bai. Kaixo, Aitor. 12:00 hasiko da, istorio bat nola aizatu batetik aizpeagoenaga, eta bestetik Beñat Asiari. Ez konta idazu? Bai, iruditzen jat interesgarria izango da. Ze askotan sentsazioa daukat euskal kulturaren inguruan esete gauzen beti barrura begira, geure zilborrari begira, ezta? Zer egiten dugu, nola saltzen dugu, nun programatzen dira gauzak, eta askotan badago jente asko, bai sortzaileak eurak, Euskal Herriko mugetatik kanpora ere euren lana erakusten dabenak, eta badagoz, erakundiak bebai, aizpeagoenaga adibidez, Etxepare Institutuaren izenian etorriko da, euskal kulturia bera kanpuan saltzen, aritzen dizenak edo, azaltzen zer egiten dugun hemen, kanpuan azaltzen, ezta? Eta, horren inguruko gogoete egitea bebai, aber zer egiten dugun, baina zelan egiten dugun modu hori egiten duguna onena dan, aber beste herrialde batzuk euren kulturia zelan saltzen daben adibide modura hartzen dugun edo ez, hizkuntza gutxitua izateak zer eragin daukon horretan guztizan, iruditzen jat solasaldi interesgarria izango dela. Beraz, uste duzu pixkat erronka baduela hor euskal kulturgintzak? Bai, ze ni neu egona zen leku guztizetan, mai inguru izan edo bestelako elkarrizketetan, beti ateratzen den hitza da globalizazioarena, ezta? Mundu globalizatuan bizi gara, oin internetian dana daukagu, eta mundu globalizatu horretan, euskari eta euskal kulturak ze leku dauka, ezta? Zelan kokatu behar dira. Mundu globalizatu horretan bizi behar baldin bagara, euskal kulturak geure txokotik kanpo euki beharko dau lekuren bat, ezta? Eta hori zelan egin behar dugun, ondo pentsatu beharreko gauza bat, eta gero, gauzatzia bebai, aztertu beharko da, zelan egiten den.
musikari bat, Beñat Asiari esan dut eta Aiztea Goenaga Etxepare Institutuaren izenean, nolabait bi kulturgintzaren bi alor desberdin, baina horretan bat egingo daue seguru, ezta? Bai, eta, bueno, Aizpea nik uste danok ezagutzen dugula eta Etxepare Institutuaren lana be, gehiago edo bitxiago, baina, bueno, ideia danot aukau, ezta, zertan ari dira zen. Aldiz iruditzen jat, Beñat Asiari badala pertsona bat oso interesgarria, eta batez be, publiko orokorrarentzako igual ez ezaguna dana. Nik neupe, onartu behar dut, iaz Bilbon ospatzen da Loraldia Festivalean ikusi neban arte neban ezagutzen beren lana, ezta? Eta Beñat Asiari da musikari bat, dagoeneko ja, 60 piku urtiak pasatauko zena, ibilbide zabalekua, euskal folka egiten Ipar Euskal Herrian hasi zana, baina Europa mailan eta mundu mailan be, eminentzi bat edo oso pertsona ezaguna dana, ahozkotasuna eta abestitza, ezta, ahozko transmisioiagatik. Eta gero bera musikari bezala perkusionistia be bada. Baionako kontserbatorizuan klasiak emon dituz, alderdi instituzionala be pixka bat Ipar Euskal Herriko eta ezagutzen dau. Eta nahi hotzat berari galdetu espezialmente ez da, dalako pertsona bat Europan, baina urtero hainbat kontzertu emoten daren pertsonia dalako. Festival ezberdinetan mundu mailako musikari ezberdinakin kolaboratzen, eta ziurrenik izango da, Euskal Herriko musikarietako bat gehienetariko kontzertuak Euskal Herritik kanpo emoten da bezena, ezta? Eta bueno, aber berak hori zelan bizi da ben, aber berak euskal kulturaren ordezkari bezala ikusten da beren burua, edo bueno, artistaren ikuspuntutipe kanpoan aritze hori zelan bizi da ben. Kanpora salto hori egiteko Durango be plataforma interesgarria izan daiteke. Bai, ni iruditzen jat baietz, ez? Bueno, bertora urtero kanpoko kultura bat gonbidatua da azkan urtietan, baina kanpoko eta kultur munduan dabilen jente asko, kanpotik be Durangoko azokara badator. Ze Durangoko azokia kanpuan bezaguna da, ezta? Eta orduan alde horretatik iruditzen jat, estrategi horietan artistiak beti bidea bela baita, segundo bat kanpora begiratzeko, ezta? Egiza da askok dauken baliabideak haitzik eta kanpora ez dutia zaila da, baina zergatik ez, ezta? Hemen sortzen den hori kanpuan artista orok be aukera horretan pentsatu eta horretarako bide ezberdina landu, ez? Kolaborazioak, alkarreaz gauzak egitea, interesgarria izan daike. Aitor, arratsaldeko mailingurua ere zeuk gideatuko dozu, kasu horretan Andrazkoa plazan eta beste modu baten ezin zan, 4 emakumezko izango dituzu onduan. Bai, aurrian, ezta? 4 emakumezko eta iruditzen jat, gogoetaren plaza baten derrigorrez egon behar dan solasaldi bat, ala. Urtero izan beharko litzateke, espero daigun urrengo urtietan beharrezko ez izatea, baina nahi ez, danok une honetan bada. Oso konstiente gara, emakumezkoak Euskal Herriko kultur plaza ezberdinetan daukon lekua, ez dela inundik inorak gizonezku bat aukena, ezta? Eta beraz horren inguruan gogoeta zorrotza egiten saiatuko gara. Eta horretarako, kulturaren alor ezberdinetako izentia ekarriko dugu. Iratxe Erretolaza, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslia literaturan eta emakumezkoen inguruko literaturan Euskal Herrian ausartuko nintzatek esaten gehien dakien pertsonia dela. Ane Labaka, bertsolariza eta bebai, feminismoaren inguruan eta gogoeta egindako naiz eta oso gaztia izan. Hemen, azkan urtean, euskal kulturan iruditzen jat emakumezkoarekin lotuta sortu dan mugimendurik interesgarrienetako bat, ikusentzunezkoetan emakumezkoen lana bizibilizatzeko eta pixkat horretan indar gehiago egiteko hainbat profesionalak sortu duen elkartia, ezta? Eta alde horretatik ordezkari bezala Olatz Behobide, zuzendari eta aktoria eukiko dugu. Eta gero, berezik interesgarri iruditzen jat, Bego Montorio etorriko dara bai. Ze Bego Montorio da itzultzailea. Eta kultur mailan, eta mundu zabalin, baina Euskal Herrian behiru ditzen jat, itzultzaile on lana, ni neue ikasketaz itzultzaileanaz, beti eskutuan dagoen lan bata, ezta? Eta begoaz nahi trata, abertzelan itzultzailea emakumia izatea edo gizonezkoa izateak, aber itzulpen lan horren azkanengoko produktuan eraginitaukon edo ez, ez? Aber begirada hori, emakumezkoaren begiradia garrantzitsua dan, baita, aztertuta, sortze testua bebai, gizonezkoatek edo emakumezkoak idatzi ote da ben, ezta?
Osondo, Aitor, mila esker. 12:30 lehenengoa, solasaldia, 6:30 arratsaldean Andraskoa plazan, maingurua. Hori da, jentia anima dadila eta gauza interesgarriak ateratzen dugu zer. Osondo, mila esker gurekin Seguri. egoteagatik eta horren gaineko informazio motegatik. Osondo, gero arte. Aitor, beste batera arte. Eta guk, beste kontu batzuetara egin behar dugu, Leire Bilbao idatzi eta Maite Mutuberriak ilustratuta umendako bilduma bikoitza argitaratu dauelako Pamielak. Biak ala biak, 6 eta 14 urte bitarteko irakurleak poesiaren munduan murgiltzeko lanak bezala aurkezten dira. Bertan da, eurekin da, Mireia Bikuña. Pizti poemak eta xomorro poemak bi liburu, poesia izpide dituenak, Leire Biloren eskutik. Leire, egunon. Egunon, baita zuri ere. Zergatik poesia poemak, Leire? Nik uste dut askotan ahaztu egiten zaigula literaturarekin daukagun lehen kontaktua umetan poesia dela, poetikoa dela. Ume txikia jaiotzen dira eta egiten dizkiogu korapioak, jolasak, kantuak, katarra masarra marrau, katuak zejan dau, xapi, hori dana poesia da. Baita ere hainbat kantu, ez dakit, oskorrirenak, xunklakla, edo ziburuari esateko dauden 1000 erak. Durangon txintxauna ditzen da, txintxaun, mutrikundin dandua, hori dire poesia da. Orduan, literaturarekin daukagun lehen kontaktu hori poetikoa bada, gero, umeak hartzen hasten direnean irakurtzen ematen diogu dena narratiba, lineala, ari line zuzen bat, eta ondo dago. Baina ahaztu egiten gara poesiaz, eta horregatik askotan nagusi egiten garenean, eta poesiara hurbiltzen garenean, edo hurbildu aurretik ja badakagoalako aurrea iritzi bat esateko poesia, ze gauza astuna, zer da hori, ez? Torden bizkat aurrei poesiarekin jolasten, irudimena lantzen, jarraitzeko asmoarekin. Ze poesian ikuste dut balio duela gainera irudi berriak sortzeko, bai bisualki eta bai hitzekin ere mundu berriak sortzeko. Eta horregatik, liburu hauek. Bueno, hitzak, letrak, berak egin ditu, baina marrazkiak ere badituzte liburu hauek. Marrazkiak dira liburu honetan onena, eta dira Maite Mutuberriarenak. Itzelak dira oso lan handia egin du, ederra, eta hau proiektu bakarra da, ni hasi nintzen proiektu honekin, naiz da bi liburu diren, baina Maite egonda ia bigarren segundutik aurrera nire ondoan, eta alkarrekin egin dugun lan bat izan da. Eta orduan naiz da bi liburu diren proiektu bakarra da, eta Maite Mutuberriak ikusti daiteke zelako marrazki pertsonalak bere markarekin, baina aurrentzat emanda eta bere seilua ipini duen liburuetan, eta nik uste dut oso edizio txukuna geratu dela. Aurrak aipatu ditugu baina eta berriz, ze adin tarteko umeendako liburuak dira hauek, Leire? Bueno, poesia beti da 0 urtetik, 89 urtera aztan. Baina erreste arren esaten dugu 6 urtetik 14 bitartean direla. Dano daukagu, bakoitza dauka bere denpora irakurtzeko, bere ritmoa eta bere maila, baina ideia da xomorro poemekin hasi, xomorro poemak eta beste piztia batzuekin hasi, eta gero hori gustoko duenak pizti poemai heldu eta pizti poemak eta beste xomorro batzuk irakurtzen jarraitu dezala. Eta horrekin lortuko genuke, hori poesia arrotza izan ez dadin? Poesiara hurbilketa bat, eta poesiak bere barnean dauka errima, erritmoa, jolasa eta irudimena, horretara hurbiltzea. Eta gero, hemendik beste liburu batzuetara. Eta, noski, ni poesia zalea amorratua naiz, eta nahi nuke jenteak helduen poesia irakurtzea. Euskal Herrian badaude eta poesia idazle zoragarriak. Leire, eskerrik asko. Zuei, mila esker. Ilargi astu dute, oiukatu dute basoko animaliek. Beleak izan dira, esan du gauontzak. Isilik eta beltz, gehitu du xagusarrak. Lakuan sartu dute, azaldu du hartzak. Zertarako ote, galdetu du basurdeak. Ilargi bainoa hartzeko arbildu du igelak.
Ikusentzunezkoetara egin behar dugu jarraian, hain zuzen be Euspot, hori da Euskarazko espoten lehiaketa, eta gaur ordu biterdietan irudienean Euspot lehiaketara aurkeztutako lan finalistak ikusteko aukera izango da, ordu biterdietan. Hori gurekin da, Arantzazu Lagunila Arteman Komunikaziokoa, eta hain zuzen be Arteman Komunikazioa da, Euspot lehiaketaren antolatzaile eta bultzatzaileetako bat. Egunon, Arantzazu? Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Euspot, Euskarazko espoten lehiaketa. Konta edazu pixkat, zer dan, nola sortu zen? Euspot sortu zen oindala 5 urte, 2012an, hain zuzen be, eta helburu importantiena zen gure gauelako nolabait sortzaile euskaldunak elkartzia eta publizitate alorrian euskaran sustatzia. Egisa da, egunero isa, gutako edonork, 3.000 inpakto publizitario baino gehiago jasotzen ditugula eta euskarazkoak oso gutxi. Orduen, helburua hori zen, nolabait, sortzaile euskaldunak elkartzia eta, sormena, nolabait, euskarazko sormena bultzatzia. Eta lortu da, pixkat, edoin baten? Bai, aber, bidia ondion, eitzen gabitz, ze esan dakua, 5 urte edo 5. edizioa izen da 2016an egin jakua, baina egisa da, sortzaile lan horiek geroz eta gehiago ikusten ditugula eta arrobi lana behitzen gabitzela. Orduen printzipioz hori ez, bidia itzen gabitz, baina bidia ja esan dugun egin ja badator. Lehiaketa bat da eta parte hartzaile desente izaten dituen lehiaketa, ez da? Bai, parte hartzaileak egisa esan urtero gai bat jartzen du eta gai horren inguruan lehiakideek gure dabien estilo, teknika eta baliabideekin sortutako spot piezak 20 eta 30 segundutakoak aurkeztu bia dituzte eta gutxi gora bera, esan digun edizio bakoitzien elkartzen gara 40 bat pieza edo aurkezten dituztela, osea que kopurua ez da makala. Osaitasuna da, ez da, 20 segundutan, 30 segundutan zela, ez, mezu bat zabaldu. Hor dau erronka eta hor dau azken finean, jakin bier nori zuzendu bitzezun, mezu bat interesantia eta 20 segundutan arreta piztuko dauena hori sortzia, hor dau gakua. Eta maila honeko lanak lortu dituzue eta gaur horiek emango dituzue irudienean, ez da? Hori da. Egisa esan, sormena Euskal Herrixan badauela esan geinke, eta gaur ikusiko ditugun piezak badie onenetarikoak. Spot horiek emango dira, ez dakit 10 bat, 14 zenbat izango diran gaurkoak? Zehazkiz kopurua ez daukat gogoan, uste dut 14 izango diela, azkeneko 4 ediziotakoak. Eta aurkezpen batekin egingo da, zu izango zara bertan, pixkate azaltzen zer diran edo? Bai, nik ingo dutena da nolabait Euspot zer dan aurkeztia, modu laburrien, ze azkenien, publizitate piezak bai oso motxak diez, 20-30 segundutakoak, orduan nik ingo dutena da jentiari Euspot zer dan aurkeztia, animatzia, norbait baldin badago inguruen sortzailea dana, euskalduna dana, publizitatea gustatze jakona, hori animatzia urrengoko edizionerako parte hartu deixen, ze gainera premisuak eta onak izaten dira, eta datorren edizionerako 2017korako indartuta datorre de Euspot, indartuta etorriko da, Gipuzkoako Foru Aldundian babesa jaso dauelako, eta orduan erronka eta lehiaketia be potolu hau dator, oseak animau deixiela. Hori da, Laster urtarrilean aurkeztuko dozue lehiaketa berria? Nola izango da? Bai, lehiaketa berez izeten da maiatzian izeten da saribanek eta ekitaldixa, baina lehiaketa nolabait betik abiatzen dugu urtarrilean. Orduan, hori, hilabete etxo bat barru, eskas, horri izango dugu Euspot 2017ko edizioko lehiaketa berrixa martxan. Eta ja gaia ere hor emango da, edo hori berandu egiten da, bai, hori da, bai, urtarrilean ja, zehaztuko da zein dan gaia, zein zudian baldintzak, eta gauza guztiak. Oso ondo, eskerrik asko. Esan duzu une baten, sariak onak dirala. Esan beharko dugu, zeintzu diran sariak? Bai, orain arteko sariak, izan dira, sari nagusia 1.000 euro,
spot irabazlean dako, eta gero beste 3 sari egoten dira, bat da publikoaren saria, publikoak bozkatzen dau, gehien gustatzen zaion spotari, 500 euroko saria izaten da, gero Mondragon Unibertsitateako ikasleek sortutako spot honenari beste 500 euro ematen jako, eta gero gaztetxuenendako sari bat be badau. 18 urte azpiko gaztetxuendako, euren artean 250 euroko sarixa da. Hori oinarte, baina 2017tik aurrera, nik uste dut sorpresakin etorriko da spot eta sari hobi eukin baitza. Oso ondo, eskerrik asko Arantzazu, ordu bitardietan irudienean, ezta? Hori da. Gonbidapena hemendik luzatuta. Hoixe. Ondo segi, Arantzazu. Eskerrik asko. Eta ikusi behar duguna da jarraixan, igazko Euspot lehiaketako spot irabazlea. Edertasuna barnealdean dago. Etorri eta ezagutu. Argi filmaren gaineko bideoa daukagu prestatuta datozen minututan zuei eskaintzeko, hain zuzen be Argi, Iratxe Mediabila zuzendariak eta June Gomez aktoreak aurkeztuta egin zuten aurkeztu zuten hori atzo irudienean. 2 diktaduraren biktima da Argi, etxean aitarena eta kanpoan frankismoarena. Baina neska desberdina da, ezkondu eta aurrak izan beharretik urrundu nahi du berak esandakoa atzo eskaini zuten Argi eta horrekin bideotxo bat prestatu dutzuegu. A ver, esta es Paula y se incorpora hoy a la clase. Bueno, Argin sorburua izen zen ondala 2 urte olako zer. Egin gendula elkartu ginen teknikari batzuk, egin gendun laburmetrai bat, Elorrixon. Irabazi gendun sari bat, da holan aurrera jarraitu gendun. Gidoi bat hasi ginen idazten da hori. Bargi da neska gazte bat, Elorriokoa, da 3 etapan ikusten dugu. Desberdina sentitzen da, eta gizartaren rolak edo ez da buena jarraitzen, ez? Eta hori, ikusten dugu 12 urtetatik 60 urtera arte, eta bere bizi guztia, frankismo garaian, eta... Hasieraten proiektua azaldu zanien edo, interesgarri zeiruteatan, Argin pertsonaia eta zelan, baten herri txiki baten, badeko zu jendian presiño hori eta pixkat identifikatuta ez dakit sentitzen da zen beregaz, ez teko talako olako presiño handirik edo, baina igual arloren baten desberdin ziarren, ez dakit. Eta oso proiektu polita iruteatan alde hortatik eta. Auzo lana esaten dugu, eta egia esan Elorrixo hasiera batetik jakin izan dau proiektu honi buruz, eta hasiera batetik sartu diedanak, ez? Bai lagunak, bai udaletxea. Izen zen uztaian, bukaeran, 3 aste izen ziren, bai gogorra, jende askontzako barria zen, pelikula baten rodajea, hainbeste egun, hainbeste ordu, eta hori, baina egia zen oroitzapen ona, gauza oso polita izen zen danotzako, herria be bazean hartu zauen, eta herriari be bai erakustea zelakoa den rodaje bat, ozinea egitea, oso ondo dago, Antzerki giruen edo ibilinaz, baina lagun artien, eta pelikula batiteko proiektua edo etorria da nien, ez dakit, berria izen da niretzat dana, azke baten taldien lanitia, rodajia, eta ez dakit, oso polita dana. Jende pila bat ezagutu dut eta asko ikasiot be hortatik. Gogorra, ze ordu pila sartu izien, baina oso polita. Jendiaz lanitia eta polita izen da. Nire burua ikustia hor arrarua, ez dakit, ez dut uste. Erreza danik zure burua bertan ikustia, baina ez dakit, ondo gelditu da. Niri hori egia zen asko gustau jata, ez? Azkenean niri dekorazioa eta asko gustan jata. Eta bai gidoia egin gendula lokalizazioak ja aukita, ez? Orduan horregaitik igual inspirau ginen bebai frankismo garaian, agertzen dizen lokalizazioak
garai hortako adiez, ez? Bai jantziak eta bai lortzea erreza izan zen guretzako. Azkenean Andra batek itzi zozkun dana. Edo jendea bai itzen zozkun da pekota hau ez dakik ganbara, no bestia, eta azkenean jendea itzi zozkun gauza pilu. Landu lan eukin ginen zen ensaio batzuk edo, eskat eukiguz behar aktore gaztientzat laguntzaileak eta horrek asko lagundu dago behar. Ze azken baten berri izeteran, ez dakit, zailago da edo. Eta laguntza horregaz, landu hau pixkat pertsonaia edo eta... Ondo, eurek betian jakin izan dabe nola etorri diezen, orduen pazientziziaz da hori, baina ondo, onda. Soy Rafa. Nori, jende guztiai, ez dakit inguruko jendiai, herri txiki bateko biztanleei edo... Edo zeinen ikusteot, holan adin guztietarako dela. Bai zahar eta gaztientzat ikusteko garai baten zelan bizizien edo zelako gizartia eguen eta. ¡Rafa, no! Ese es el respeto que le tienes a tu padre. Eta gaur gauean egunero azokan egin den moduan Plateruenan kontzertua egongo da, gaur Eskakeitan taldearen txanda izango da, eta guk gure saioa bukatzeko Eskakeitan taldearen lerro hutsen artean bideoklipa ipiniko dotzuegu gaurkoz, onaxe arte iritsi gara, baina gogoratu gaur arratsaldean 7:00 Txomin Madineren eskutik, azokan gaur saioaren beste atal bat izango dozuela. Ondo izan, eskerrik asko. Tantas tierras en el mundo, tantos mares por nacer, tanto viento en mi cabeza, tantas cosas por hacer, tantos locos en un loco, cuantas malas por vencer, tanto tiempo sin saber, la que algún día va a caer, tanta gente sin saber, la que algún día va a caer, tanta gente sin saber, la que algún día va a caer. Iria Tácico